Urrestilako etxe erabat irentsi du lurrak. Une larriak igaro izan ditu familiak, baina une txar hauetan jendearen eta erakundeen elkartasuna izan dute. Orain ezertan hasi baino lehen lurra lehortu arte itxaron behar da. Azpeitiko udaletik argi adierazi digute. Geratu diren etxezatiak bota egin behar dira. Eraman behar den lekura, eraman eskonberera batetara, eraman, edo lurroiek azkenean garbitu beharko dira esaten zuen bezala. Mendian zer egin teknikariek erabaki beharko dute. Errezil eta Azpeitia lotzen dituen errepidea ere martxoaren amaiera arte itxita egongo da. Lurra noiz lehortuko zain daude baita Azkoitiko Martirieta auzoan ere. Bien bitartean aste honetan zabaldu dute diputazioak erabilgarri jarri duen bidea. Malda zorrotzak ditu errepide honek, baina horri esker Martirieta auzoko bizilagunak herrira jaitsi ahal izango dira. Hori bai, auzoan abere ugari dago eta hoiei jana ekartzen etorri izan ohi diren kamioiek zail dute bidea. Pista hau prepauta daola kamioi txikiekin ibiltzeko. Eta nahiko genduke aliketa askarro goikua prepatzia. Azkoitiko udaletik diputazioari adierazi diote betiko errepidearen konponketak premiazko bidea hartu dezala. Larrialdi egoera izendatu dute baita Abaltzisketako Luizia ere. Abaltzisketa herri txiki izan da laguntzak premiazkoak dituzte. Urteko 2 hilabete bakarrik pasa eta aurrekontuetan hankaz gora jarri ditu. Honekin eta beste auzo bateko bide bate bai eman digulako. Lur guztia garbitzeko lehenik lehortu behar eta azkenik teknikarik mendian egin beharrekoak erabakiko dituzte.